kaixo ardi zen. Urriko herrian gaude. Almadiaren eguna ospatzen dugu eta gainera urtengoa ba, berezia da, 25. urte urrena ospatzen dugulako. Egun horretan hainbat ekitaldi daude. Argi dago momenturik hunkigarriena eta bereziena ba, hemen atzean daukagun presatik Almadia jaisten denean izango dela, baina egun guztian zehar ba, egongo dira ba, bai musika, dantzak, ba, artisauen merkaua, plazan, eta hainbat ekitaldi bai goizetik eta bai arratsaldetik. Aizea delan, taigaro egiten dela. Taigaroko delan, gero. Eta zu. Bueno, ba, lehen da bizi, lehen aipatu dute, ba, ba, basoetan lan egiten zutela. Almadia bat osatzeak lan haundia eskatzen du, horregaitik denbora asko luzean egoten ziren basoan. Lehenengo zuhaitzak moztu, moztu ostean ba, adarrak kendu, azalak kendu, moztu, eta gero joaten ziren ba, enborroiek lantzen. Eta enborroiek landuta zeudenean, ba, joaten ziren bata bestearekin lotzen, eta atalak sortzen zituzten. Eta atal horiek ibaira botatzen ziren, eta gero behin ibaian zeudela, lotu egiten ziren beraien artean. Eta horrela, osatzen zen Almadia bat. Eta gero, ba, ibaitik eramaten zituzten, eta herri konkretu batzuetan ba, gelditu eta saldu egiten zuten egurra. Esan dezakegu urte askotan, ba, jarduera ekonomiko garrantzitsuena edo sendoena zela. Ez zenuen inoiz aizea igarotzen handitu. Aizean, aizeaz, bakarrik mintzola. Gezurra da, entzun zen iluna. Ta gezurra. Bueno, normalean saiatzen ziren alik eta lasterren saltzen, eh? Baina bai joaten ziren Nafarroako Erriberaraino eta batzutan Zaragozaraino heltzen ziren eta baita ere Tortosaraino. Buelta oinez, ez egoen besterik eta oinez etortzen ziren. Lan zaila, benetan gogorra, bai. Goraipatu beharra dago emakumeen lana, ez? Ba, gelditzen zirelako hemen eta beraiek egin behar zituztelako ba, etxean zeuden lanak. Eta ez bakarrik etxekoak, baizik eta gero, ba, zituzten lurrak mantendu eta animaliak zaindu eta zer esanik ez, ba, umeak eta nagusien zaintza be, ba, beraien esku gelditzen zen. Beraz, beraiena be lan gogorra.